Egia esan ez naukan bikoterik, ez naukan ez nun etxerik, erosi, nahiko libre bizi nintzen, baina hala ere, Bartzelonan ondo eroso. Eta aita hil zitzaigun, bai, eta orduan etorri nintzen, edabaki nun, bueltatzea urte bete amarekin egoteko, amari konpainia egitea, eta hemen neola pentsatzen nun, nola eta neon eizen beste urte Bartzelonan. Egia esan oso, de repente Donostian berriro pentsatu nun eske hemen oso ondo bizitzen da. Eta ez dut bueltatu nahi Bartzelonara, ez dakit. Eta gaina, dena batea izan zen, porque nea bueltatu nintzenean, lanean hasi nintzen, eta ben, bai, ez dakit, hasiera baten izan zen irrikita honen, eta gero ja presuntu kulpable irten zen, eta konturatu nintzen hemen Bartzelonan, baina lan gehiago egiten nula, edo egin ezakeela, gutxienez, ikusentzunekotan, porque Bartzelonan antzerki egiten nun bakarrik, eta hemen beste ate batzuk iriki zitzaizkidan, eta, pentsatu nun aukera polita zala hemen gehatzea, eta pozik, porque hortik aurrea lan desente indet, eta zentzortan oso pozik. Bai, telesail askotan ikusi izan zaitugu, eta gero agian egia da handia pelikulak ere ez, eman zizula oi hartzuna, edo nola bizi izan zenuen pelikula horren esperientzia? Pelikula egin ondoren, edo? Dena. Nahi duzu moduan. Egia esan, azteko, ja castinga prozesua raro izan zen, porque, casting zuzendari bat zeon, eta ni ez nintzen ezaguna hemen Euskal Herrian, pertsona horrek ez ninduen ezagutzen, eta horren etzian deitu. Baina lagun baten bitartez, lagun batek garaino esan zion, aktore bat ezagutzen zula, Bartzelonatik iritsi berria, eta garainoak esan zion, kurrikuluna bidaltzeko. Eta bidali nun, eta ja beraiek zauden castingaren bigarren fasean, eta hala ere, castinga egin zidaten, eta errepende esan zian, biharko beste hau prestatu, eta horrengo gazterako hau, eta horrela sartu nintzen, baina azkeneko momentuan.